Zehazki zertan ibiltzea, esan dugu soinu bandak jartzen ibiltzea pelikuletan, baina gauza gehiago ere ingo dituzu, ez da? Bueno, bai, batipat soinu bandak, pelikula pasatzen dena, pelikulak esaten duenan hor gauza asko sartzen dira, sartzen da fikziozko pelikulak, animaziozko pelikulak, dokumentalak, laburmetraiak, eta, bueno, gero gauza batzuk adibidez, azken nahi nuen lan berezi bat da, Sestaon dagoen labe garaietako soinuarekin egindako obra bat, ez da musika da, soinuarekin bakarrik. Fabrikan soinuakin eta... Fabrikan soinuakin, labe garaia martxan zauden garaiko soinuak, eta da argia eta soinuaren ikuskizun bat, eta ez da musika da, soinua, beste gauza bat. Baina, bueno, batipat pelikulak. Hori da gehien gustatzen zaidana. Zerrekin ibilizia, zein da, izan da, azkenengo pelikula sartu diozun soinu banda? Bueno, azkenengo pelikula, Luzemetra izan zen, justu hemen egontzen zuzendaria, Xabi Mina. Vale. Dokumentalan inguruan, hori zen da azkena estrenatu dana, eta oantxe bukatu berri dut laburmetrai bat, Jesus Mari Lazkano margolariak egindeko, bere margolanekin egindeko laburmetrai bat. Animaziozko baita, itzik gabekoa. Eta esan desuna animaziozkoa, beti normalen ibitzen animaziozkoa, bildurrezkotan, danetik... Tokatzen dana. Bueno, animazioa batzutan izan daitek animazioa eta bildurrezkoa. Askotan lotzen dugu animazioa aurrentzako pelikulak eta ez da horrela. Adibidez, lehen aipatu egun Unicorn Wars, pelikula beliko bada. Hori ez, gerrazko pelikula bada, eta... Eta hor danetik pasatzea, ez da? Bai, danetik. Gaur egun animazioa, bai, pentsatzen dugu beti umentzako dela, baina gaur egun helduek asko konsumitzen dugu, ez da? Bai, nik bintze, bai. Bai, no? Eta ni bezala... Ba, ez dakit heldua gehan, baina guke bai konsumitzen. Bai, ez dala, 10 urtekin bakarrik ez duzu pelikula ikusten animaziozko. Asko gustatzen zate animazioa betitik gustatu izan zait, eta, bueno, orain tokatzen nahi zat, asko animaziozko lan egitea, nik lan egiten duen ekoiztetxeak batipat animazio egiten dutelako, baina berez, edo zer historio kontatzeko balio du musikak, eta ni edo zer historiotan ondo moldatzen naiz. Ondo moldatzen, ja. Bai. Baina egongo ekarlo bat ola gehiago gustatzen zaikena, o gehiago betetzikena, edo, ez? Ez pentsa, bat ez zaidana berezik gustatzen da pelikula goreak eta. Goreak, ja. Odola asko eta gertzen bada eta... Ja. Baina ez historia gatik, baizik odola gatik. Bai, Baina, bueno, bestela, komedia aldima, komedia, eta bildurrezko aldima, bildurrezko. Historia ondo kontatuta badago, ez zaita inbeste importa generoa. Eta hor askotan eusten deure bai, hor musika jartzen dela pelikuletan, pixka apaintzeko, pixka borobiltzeko, baina azkenian hori baino askoz gehiago da, ez da? Hombre, bai. Askotan musika gabe ez da ulertzen, ez da? Hori da, berez, ez litzateke ibili beharko dotoretzeko bakarrik. Azkenean, zu pelikula egiten duzunean, dana dago pelikula historia kontatzeko, ez? Koloreak, enkuadreak, erropa, dana dago zuzenduta historia kontatzea. Musika ere horretaran lagundu behar du. Eta hor adibidez, hor laguntzeko deitze izunean jartzen aztezea, hor zaila izango aurrenengoan asmatzia, ez da? Bai zuzendarikin, gidoilarikin dana lotzeko, ez da? Claro, hor garrantzizkoa da jakitea lehenengo historia zerri buruzkoa dan. Zer nik batzutan pentsatzen du, zati hau komedia bada esaten du, ez, hau drama da, edo alterantziz. Ez batzutan ez da horren garbi goten. Da jakitea zuzendariak buruan ze ideia daukan, ez? Ze kontatzen nahi duen. Osa, bilera asko inberrituzu eta asko elkarlan asko, edo nola itezu lan adibidez hori. Gidoia bialtzen dizu, eta gondikan igual irudik eta ingabe daude, ez da? Bai, gidoiakin idea bat egitezea, baina azkenean gidoia da etxeaten planua bezala. Etxea dagoen da, etxea dagoenean egin da, lehenago ez. Eta irudiakin asko aldatu daiteke tonua, koloreakin, enkuadrekin. Orduanik gidoiakin ideia bat egiten dut zen egin, baina irudiak ikusi arte ez naiz sartzen benetan lanean. Asko mareatzeie, hau horre bestia hua. Bueno, normalean ez. Ez que pelikula bat egin gauze komplikauea. Gauze komplikauea. Ez da biegunetako. Ez da, talenana, jende asko dago, gauzek ez da bertetzen beti nahi dizen bezala, gauze asko da kontutan hartzeko da. Orduan, normala baita ere, montajean aldaketak egotea, edo kriterioetan aldaketak egotea, ez? Oain musika hau nahi dut, baina probatu dut da ez da ni pentsatzen nuen bezala ondo geratu, dorun beste zerbait probatu behar da, eta beti dago olako. Beti, bueltak ari. Bolas ondoa? Bai, oso ondo, eta uniguen jugunako bolas botatzen, gurine ikusi zuen urtuta daola, intxa horola urran ikutu pixkatatea dio, eta guain moitzen ibili, zeatik bestela, nola epela, berua da hon, intentan arrautza gogortu, eta hori ez deu nahi. Orduan pixka botako deu,
erdila dena ondo harrapatzeunean, beste erdila botako jo. Geixo moio, hola? Bai, manola, lasai, oso ondo, gero botako dugu irinak eta txukuntzen jungo geha. Vale. Bueno, eta, adibidez, askatasuna asko lagatzei zue, edo... Baita ez, nik beti zateat dauzketela 3 jefe. 3 jefe. Lehenengo pelikula beha. Askatasun gutxi. Bueno, Batek gauza bat, beste gero eken aitek, Ez, komeni da, dana batea juti. Lehenengo jefe da pelikula beha. Osa, ja pelikula gezaten dugu, gutxi gara nundi noa. Gero dago zuzendaria, da idea kreatiboa daukana. Eta gero dago ekoizlea da, azkenean dirua... Batzeuna. Bai bat, orduan, klaro, ez da berdina, ukelele batekin egitea soinu banda edo orkesta batekin. Da, segun zema diru dagoen, gauzak erabatera bestera egin daitezke. I moldatu inberra, segun ze presupuesto da, bai, ez da? Claro, eta... Baina hori horrela izan da ere, ni beti saiatzen hauk nire askatasun esparrua topatzen, ez? Eta nik proposatzen lehenengo. Nik engo nik igola, estilo honetan, sonoritate honekin, da zentzu hortan askatasun ez sentitzen hauk, normalean. Gero, egia baita ere, zuzenderiak idea bat baldin eta nik beste bat, nik 2 aldiz insistitzea, eta ja 3. ja ez, zuzenderiak, pentsatu erdek zuzendariat agiez ibili dela 4-5 urte buelta ematen pelikula horri. Ietorri eta dana zapusteko edo buelta ganatzeko. Ordunik olagutan egiten diaten nahi. Ilaguntzeko eta betetzeko, ez da? Bai. Azkenean soinuan da bat egiten nahi dan pertsona da engranajeko beste pieza bat. Ez da bere obra. Bera dago pelikularen zerbitzura. Eta zuk adibidez, hau guztia, zure soinu banda dakazu, o nola kudeatzezu, o zuk moldatzen dezu abe guztia zu bakarrikan, edo... Bueno, segun lehen osan detena, ez, pelikula diez musika... Segun presupuestu, ez da, esan dekena. Bai, bueno, beti ez da presupuesto haino askotan, bai. Pelikula elektronikoa bada, adiez, neu bakarri egiten dute ia dana. Ordenadorez. Ordenadorez, bai, ordenadorez, da katxarroz berniakin, da gauzak grabatu, eta gero manipulatu, eta horrela. Gero, beti izaten dut, pelikulako musika bukatu eta gero hori nahazketak egin behar dira zineako, zinean egoten dira, normalean, Dolby 5.1 sistemak, ez, altaboz askokin, eta hori norberan estudioan egitea ez da horrelako erreza. Eta bain dago beste sistematzuk Dolby Atmos izanokena da, soinua edozein espazioko puntutan jarri daiteke. Eta orduan hori norbera egitea ez da horrelako erreza. Orduan lan hoxe egiteko beste pertsonatekin kontatzen dut. Eta gero orkestakin da grabatu behar badeu baita ere, partiturak eta editatzeko eta beste pertsonatek laguntzen dit. Eta azkenean horri ere lantaldea dago. Ja, lantaldea handi bada batzetia. Ezoen du bandana... Kristuana da, zenbat abesti daude famatuak, askotan talde asko baino asko abesti famatuagoak en pelikuletatik atea dianak, ez da? Bai, zenek ez du ezauten Titaniken abesti jadibidez, ez da? Olako mal, Jo, ez que azkenean pelikula jende asko ikusten ditu. Eta musika zabaltzeko modua da. Pentsatu, hori baino gehiago, zenbat gaztek entzuten dute musika klasikoa o sinfonikoa, pelikulatan dagoelako, ez? Star Warsen dagoelako, edo Vengadoresen dagoelako, edo bestela igual ez lukete inoiz orkesta bat entzungo. Aldiz, zinera jonde, entzungo dute. Eta hori, bueno... Zuk adibidez, ze motatako, horra adibidez eukiko zuen estilo bate, bai? Ez da musikeruak dakaen bezala bakoitzak bere estiloa, edo zu moldatu dira beti zuzendaria da bere estiloa inbiarrezu edo? Estiluna... Hau zaila, nik etzegat estilu dauketen, baina... Seguru baiet. Bai, seguru bai, baina akordatzik ertetzen diken gozo badek, ez? Inkonstientik ertetzen diken gozo badek. Baina ni bai inberdetena dek, moldatu pelikulak, zuzenderia eta ekoizleak esaten duna. Ni izaten behar ditu berdeu. Soinu handa bat, elektronikoa, baina komikoa izen behar du, eta nik hori inberdet. Da orduan, nik uste den ere habilidadetakoa dela moldatzea. Roka egin behar dela, rock. Folklorikoa egin behar dela, folklorikoa. Este gutxi bizita ontan moldatzia, hori... Bueno, etzat espezializazioa etzat berezik gustatzen. Nik uste etzat saltzan, postrea bakarrik ez. Postreak eta lehenko plato eta bigarren hori eta aldan dana. Ala berdi. Hau zo, olaxe jazta? Hori oso ondo, guain ingo deuna da horrea irina botatzen jungo gea. Baitu, jarriko deu ja. Baitu, kenduko izuta igual. Oso ondo, vale. Eta hor botako dugu irina, legamia eta bikarbonatua. Ingo deuna da, horrena irin guztia bota bertara, gainean bota bikarbonatua eta legamia, eta iragatzi eta bera bota, vale? Eta hola, grumitoen bato balin badago, ekin tedo, vale? Oso ondo. Ni hemen nahi naiz prejitzen, pasta berezi hau kataifi deitzen dela, kurruskari gelditzeko, hola geho praline horren barruan kriskriskri batu badago ezi hau, eta kistona gatu. Horre mango izutena da, mingaina bat,
minan gainakin dena ondo naztu, eta gero igual eskuatan azatu beharko diogu, Oso ondo. Bai, bagoaz, ondo, bagoaz. Soinu bandak eragina haundila daka, ez da? O pelikula baten hona izateko, ez izateko, asko betetzeko, azkenien, ez da? Bueno, ia da, pelikula txarra bada musikak ez du salbatuko. Agian ospetxu egin dezake, baina salbatu ez. Baina pelikula on asko daude, musika ona bada, ja da, asko borobiltzen du eta asko indartzen du. Eta jende azuk izan dezuna, ez? Ba, La Misioneko pelikula aipatuzko, jende gehiena lehengo musikarekin gogoratuko da, edo Titanic edo, badaude hor pelikula batzutako soinu bandak emblematikoak. Rei León, ez dakiz, eta hori da. Deia dana bazkaula buruan sartu da, ez da? Hori da, bai, ja azkenean kultura popularreko parte bat dira, soinu banda asko. Eta zuretzako ezin izango zian hola emblematikoena, hola zurire lagundu izuena goneaino sartzen. Jo, ba, ez dakit, John Williamsen edo zein ez, ba, Tiburon, Star Wars, eta horrelakoak, James Hornerenak, ba, Willow, Titanic, Danny Elfmanenak, Batman, leheno aipatugun ez, Charlie la Fábrica de Chocolate, ez dakit, hemen gertu, Fernando Velázquezenak, ba, El Orfanato, Pascal Gainen zeak, Azul Oscuro Casi Negro, Piedras, ez dakit, pilo bat daude. Eta hauek danak, illa amorratu eitzan, ja hau asko gustatzen zitzaizun da horregatik sartu izonea, o nola izan dekiri bilbidea horreaino iristeko? Halako mix bat, zinea beti da nik gustatu izan zer, ez? Nire txikitako horitzapen asko zineakin lotuta daude, eta musikara beti datik gustatu izan zait, gaina etxean ere musika zaletasun asko onda, aitona ere musikaria zen, familia osoa kantatzen du ondo, eta beti nik gustatu zitzaizkean bai zinea eta bai musika. Eta orduan, logiko izan zen soinu bandak topatzea. Eta baita ere niretzako izan dela musika zinean sartzeko modu bat. Osea, azkenean, soinu bandatek egiten dituen pertsona bada, zinegila da baita ere. Claro. Baina, ez teke erresa, ez da, bideo hori topatzea eta horreaino iristia, azkenien etzeate asko, ez da, edo uste jauna baino gehiago zeate. Ba, tokian eta bezala, uste duen baino... Sartu arte, ez da, sartu arte. Hori da, zai da, ez da erreza asmatzea, porque azkenean jendea ezagutu behar da denbora kontua da, laburmetraia egiten hasi, gero zuzendari horietako batzuk ba, luzemetraia egiten hasten dira, hori da ibilbidea, ez da zuzenian bat eta eskrizu eskatzen pelikula hundi bat egiteko, ez da? Noski, eta lehenengo pelikula... Aktore lanak bezala eta histori danak bezala, ez da txerrik txarraka eta... Bai, hori da, azkenean marato iluso gara. Boteko jatonea, ja, birtu horrean nola dakaun,